Kaixo Joseba, ni Iban naiz eta Arbizun gaude, Arbizuko kanpinan, eta gaur gure jatetxea erakutsiko dizuet. Arbizuko ekokanpina 2011an sortu zen, filosofia eramaten duguna da ingurumenarekin, eta hori ere ekartzen dugu gure jatetxera, ez? Lehengaia eta bertakoa eta hurbila eta ingurunearekin orekan dena. Hemen eraikinak ere, adibidez hemen atzean dugun eraikin hau lastoz eginda dago, hor ditu eolikoak ere argi indarra ematen dutenak, horratzeko aldean ere daude plaka solarrak, etxen aislantea ere galtza bakeroekin eginda dago, eta pixkat dena da ekogoa. Dado laku bat, igerilekua, daude baratza mordo bat, baratzaietako produktu batzuk ere jatetxean erabiltzen ditugu. Gu sukaldaritza mota desberdinak eskaintzen ditugu jatetxean, erran dezagun ditugula 3 bloke edo, lehenengoa da eguneroko menua, bigarrena litzake asteburutan eskaintzen duguna, eta gero asteburuz gauez izaten dugu pikoteo deitzen dioguna, dela bertako produktuarekin, eta hortan nerekin daudenak sukaldean denak dira sukaldariak. Herrialde desberdinetako pertsonak, marrokiarrak edo senegalgoa edo ekuadorgoa, eta saiatzen gara denen artean sukaldaritza eredu bat ere egiten. Orain nahi baduzue gure sukaldera pasako gara eta erakutsiko dizuen nola egiten dugun guk hemen plater goxo bat. Gaurko rezeta izango da bertako jaskoaren enboltinia, espinaka eta gazta urdinakin beteta, eta gero jarriko diogu guarnizio bat, ilar berdeak, papada bat, Nafarra Euskal Txerriarena, gure more bat, eta azkenean jarriko diogu apaingarri bezala Idiazabal gaztaren trujinte bat. Lehenengo pausua izango da, oilasko izterra betetzea, añanako gatza bota, piper beltz hauts pixka bat, eta salteatu ditugun espinakak, jarri hola luze-luzean, gazta urdina jarri, hola pixka bat, ez gehiegi. Da oain egingo duguna da ruloa egin. Holan estilo hau ikasi dut Zarautzen, Arginanok duen eskolan, eta pixkat Zarautzen ikasitakoa hemen garatzea. Holaxe, eta oain egiten dizkiogu horrela. Gogortzeko, eta ja prestatu laberako. 70 gradutan eta 40 minutuz oilasko izterra egiten. Oain izango genuke Idiazabal gaztaren kurruskaria. Da Idiazabal gazta freskoa, labean sartuko dugu, eta jarriko genioke papera eta bi flanera txiki hauek ez mugitzeko labean dagoen bitartean. Hemen daukagu ja izterra beteta, labetik aterata, baita kurruskaria ere, Idiazabalen kurruskaria, eta oain litzateke filma kendu eta egingo genuke rebozatu. Eta azkenik, pasatuko genuke panko ogi raiatu japonesa, pixka bat arroagoa den ogi raiatua, eta azken pausua enboltini hau prejitzea. Eta hau Euskal Txerriaren papada, ilar berdeai zapore gehiago emateko eta zapore kontrastea egiteko, prest gauden platatzeko. Bueno, bukatu dugu gaurko platera. Ikusten duzuen bezala, horrelako plater batzuk jateko aukera izango duzu hemen, Arbizuko kanpineko jatetxean. Orduan, nahi duzuenean, hemen egongo gara, prest. Ale, aio!